Apa, familia! Izu argatxo, botoiek berriak dira, ezta? Bai, zea, oik urtebetetzerako oparitu nizkizunak die, ezta? Amona, nekanen erosi ditut oraintxe bertan. Baina ez pentsa, exigentea jarri naiz. Ez, exigente. Astuna. Ama! Tako egeiade. Oso planoak. Larruzko forruarekin ez dauzkazu, baina larrua naturala izan behar da, Arazorik ez. Eta zorua gomazkoa, goma lodia noski. Oraintxe. Ziur ez dizkizula nik oparitu? Aizu ama, kalkandura hori, doktore etorritzaigu, ba? Ze flow, amona. Egile esan, exigente xamarra jarri nintzen. Txoinez, badao, beste hitz bat. Hau ez da niretzako modukoa. Zabalegia. Lasai, edozein konpoketa egin dezakegu. Baina materiala sintetikoa etzai bat ere gustatzen. Bitxori, behar dezuna daukat. Egun guztiz naturala. Tope! Ui, garagardo zeharo naturala. Eta zelako kolore bizia duen. Nondik atera duzula esan duzu? Hementxe, eskineko dendatik, naiz eta ni exigente jarren izen, Bueno, exigentea... beste hitz bat. Zer iruditzen zaizu hau? Gozo egia. Sakonegia, ez? Badaukat hemen. Zerbait bereziagoa ez duzu izango? Artisago garagardoa. Baina gogoratu, nire semea zeliakoa dela. Eta nire etxean guztiz produktu naturala gustatzen zaizkigu. Azze garagardoa. Wifia besterik ez zaio falta. Eta patxarren saborekin izango alduen. Eta nondi dator usain hau? Arratxalde hon, Jonan. Volumen gehiagi. Volumen gutxi egi, ez? Oaindik ez dizut olioa bota, zer nahi zu organikoa, jojobakoa... Niozetko ipetsua izaterik nahi, eta usai potentearekin. Koko usaina alda hau. Hone pai usango zua. Baina hau? Koipetsu egia. Zapore fuerte egia. Egia, Jesus Mari, bertakoa, tolosakoa. Eta zerbait exotikoagoa, baina oso exotikoa, Kobeko gisatua, Japoniakoa? Bai, noski, Japonetik. Ziurzuk ere hemen behar erosi duzula, ezta? Manuelen arategian? Bertako merkataritza, esperientzia mundiala. Baina igual, gatz puntutxo bat gehiago... Txikimikientzat ere bai. Hori da, hitz ditxosua. Ez zitzaidan alateatzen.